nabarmena ekartzen ziola. Galera hori erantzunez, abiaburuak edo hasierak. Antzinatean dena zen geza. Geza, garia eta harta txikia. Geza, artoa eta arroza. Geza labers, Arkadiako hauntzen esnea. Dena zen geza, osinetako uraren antzera. Eta jandaiok ez zuten gizakiren barrena posten. Hau zori gabeak izaki, odeiei zerien. Ur geza. Tarrotariak ematen zizun erdia. Bera gabitzen zen zaku erdiarekin. Irina egiteagaitik, eta bueno, berak irabazten zuen eta zuk irina izaten zenuen. Ni nire etxean ezagutu ditut, orain merkatuan eta kalean ikusten dut talok egitea, ezta? Niretzako izan zen, txiki-txikitatik nik ezagutu dudan sukaldaren elikatzeko modu bat, ezta? Eta nire amak esaten du, bera oraindik gazteagoa zela, berak egunero goizero egin behar izaten zituela, hainbeste zirela familian, bakoitzentzako pensatuz, 3 edo 4 talo jango zituztela egunean zehar, goizero egin behar zituela, horren beste talo. Eman zidan bidea, gaia zaritzeko. Egunero erosten dut ogia eta prentsa, ogi batean, egunero, hartzen dut ogia, hartzen dut periodikoa, eta ogia biltzen dut egunkaria. Eta baino etxera. Etxera llegatuta, hartzen dut egunkaria, eta orduko hartan bazen egundoko gosetea Afrikako, nezo ditzen benetan, ez dakit Etiopia ote zen edo beste nunbaiten Afrikako toki batean, zehaz mehatzen. Eta argazkian mutiko baten aurpegia agertzen da. Imagina ezazue zenolako aurpegia, zenolako begitartea izanen zuen mutiko horrek. Nola sukaldariak bere gauzekin, bere janariekin hasten da gora eta berak pentsatuz, buru astinduz, baita ere idazleak kasu honetan jardun behar izan nun, hain justu ere, ahalik eta ikuspuntu zabalenak edo zabalenetatik gaira hurbiltzen angulo guztietatik eta horrela nola sukaldean eta baita idazten ze angulo guztiak edo kolore guztiak bildu nahian ari zen da kasu honetan batxiek eta kasu honetan ari zen ni eta doktura baina bada arazo bat eta neuk ere izan den arazo bat. Nola egin jai bakar baten inguru bat betekara sortu da. Hori da arazoa. Eta hori izan ditzake aurrei ematea eta esatea eta erakustea benetako basea eta dagoen kanpoan, naturan dago den azta. Beste kontu txiki bat esaten dizuet, hori poesiaren aipatzea ez, astronomia eta poesia, eta batxik esan duzune nola janariaren 11 ari horiek janari falta ere bada horietako bat, eta biok bailatu zue Afrika, baino hori gero eta bertuago dagoa. Noski. Eta manez, putxeate, urtiko... Oso oso bat. Hoxe da guztia.